Frankie, guri segi ez, zeu gipini errimuen. Frankie, ondarru dana bente eta pasau dio da. Inoratzen ditxibari, Frankie. Nagai. Venga, hauko ondarru, tipi tapa. Tipi-tapa. Venga, ondarru ere. Ondarruko alkatearekin eta euskara zinegotziarekin gaude, Argia Ituarte eta Leire Beitiarekin. Argia eta Leire, nola lotzen duzue Ondarru euskararekin? Esan du, gure Arruxe euskaldun edala, euskeri gutzat, ondarklarontzat, pentsatzen doni lehentasun edala, danontzat, barala euskeri gure Arruxean batzen gatxon gauza bat, eta dakauen egoera honetatik gure intentzioa dela aurrea etxu. Zein neurri hartu ditu azken aldian Ondarruko udalak edo Ondarru euskaraz bizi dadin herri bat izan daiteke? Argiak esan da, Ondarru bara euskaraz bizian herri bat, azkergo kale neurketak beholan adierazi dabe, Bizkaitzik eta Euskal Herritxik ise erabierak gehien dakarren errixe dala neurtu dabe. Eta gu batez ikusten dugu, Euskaldunak oso errotute gazen errixe dala, baina batez ikusten dugu, atzerritxik jente asko etorri dela Ondarrure, eta udaletik bai bineu lehentasuna, atzerritar horrek euskalduntzeko, alfabetatzen klasik emoti gratiz, eta euskate eskuragarri pintxo euskeri atzerritarrai, eta bestetik ueman sarreripe uste dut errisai bairotzala bultzado bat eman euskera. Etorkinen alfabetatzea aipatu duzu, eta baike ueman sartu zariela, beste erronka batzuk edo, etorkizunerako beste erronka batzuk? Guke gure aldetik, errisan euskaraz bizioa gabe, usten dugu, jarreri ez dela, administrazioa eta euskaraz ez junteko, eta guk bai desetxetzau erritxarrai, geuaz batea bide horretan lan etxeko eta administrazioa euskalduntzeko bidin, gugon instituzio txambazen ez hau esan lehitelako, bide horretan edanok bultza etxeko, euskate bide horrenki. Tipi-tapa,
tapa, tipi, tapa. Justo, ¿dónde llegó? ¿Dónde hasta, Bueno, ahora, te activa y está, ¿está? Vos nosotros, tranquilo, Venga, un poco, tipi, tapa, tipi, tapa. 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 Ondarru ere. Ondarru tipi, tapa, tipi, tapa. Tipi, tapa, tipi, tapa. Y con tus socias se van. A ver, ningún gora para arrastre, Hola, Nora. Vaya para que está Italia, mire. Hola, Nora, venga. Tipi tapa, venga, tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa, venga, al paso, venga, al paso, venga, tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa. Ahora gente de Piñuel, ya gana Putricule, Esa alegría corrica. Pitapa, pitapa. Pitapa, pitapa. ¿Cuántos cosías sobre él? Muchas suerte. Tranqui. Pura tira. Cogen estas pelotas y se abren acá. Tranqui. Suave. Interra, lanzatele, ma pure ora,
maita daigun euskara, ai, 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 ta gora korrika. Bueno, goio zamarni berdorri gol salto batu. Vale, argazki bat egoteko, venga, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, Dando claro que suave su logro, ya, jauzi garekin hor, ia zenbat ematen da berrika kola. Gara, vuelta, jauzi garekin hor, suave. Honek ez dakiz. Bueno, hainbeste argazki horretak hau, danok makurtute, Bat bitari da danok makurtu. Horateko biltzek eta moguile. Ana, listo. Ez dakio beri bada baina. Vale, suave. Lehen minutu martxan, Bixer barik gaur ez dugan baiora. Tranqui. Bueno. Zuzari andere joe? Esazko andaino eskazak kada osan. Okerrenak. Institutuan okerrenak. Okerrenak, hori seguro, ikertenik honenak. Hain txindarteta, suave. Beti ez da, endobiak lehen. Eskola batetan ez da puntuela endobiak. Tranqui, suave. Zuzari, gurasoek edo zazkoek? Gurasoek. Ikarnik esazkoe, eurek formala ez eta dantelnik txarrak. Dantelnik adrebez. Zuek? Zuen omik edo dantelnik txarrak. Horiek peloti itxia. Tranqui. Lekuko eurien abeste eta aktera. Suave. Antereño eta... Ikertie eta... Ikertie. Bazelako antereño da hau. Iztu, ez da txikat. Ez lortatu oine. Tranqui. Ez da gu presaiketa. Hau pasuen, venga!